Nire pasioa musika izan da beti, eta momentu baten jatezu, salto egiten dut, eta benetan nahi dudan hori egingo dut. Kantatzen dudanean, ja begirada intimoago batetik izan nahi dizut, nirizki barrua sendatzen zait. Eñote Lorrietak abeslari eta konpositore gernikarrak, 2009an hasi zuen bere bakarlari ibilbidea, hezkuntza utzi eta musika bere ogibide bihurtzea erabaki zuenean. Ordutik, oker espanago Eñaut, 2013an Deserriko kantak, 18an Arian, 19an Irtera argiak eta 22an Fantasia, diskoak plazaratu ditu, bai? Gaurkoan ordea, eungarrenean 11 lauaxeta 2005 lanaren parte izan zen Mendigoselearena olerkiaren berzio sinfonikoa entzun ahal izan dugu. Poeta baten hitzetatik sortzen den kantu bat, eta besti batetik batzuetan herri oso baten memoria. Gaur mendien isiltasunetik datorren ahots bat entzuteko bildu gara. Eñaute Lorrieta da gurekin, musika bidez, galderak egitera edo erantzutera ausartu den artista. Eñaut, ongi etorri. Eskerrik asko. Ez da erraza olerkari baten testu bat kantatzeko moldatzea, suposatzen dut, baina alaxe egin zenuen, eta alaxe kantatuko duzu aurten Ura kontzertuan, gainera Aiora Arrenteriaren kolaborazioarekin. Zelan bizi duzu kanta honen berzio sinfonikoa entzute hori? Oso ondo bada kantu batek kariño handia dio dana. Hain justu urton bete da urte hurrena, Lauaxetaren jaiotzarena, eta aukera izan nuen hemen Gatikan emetik oso gertu, Laukizen markatu, Laukizen emetik oso gertu, bereari egin zitzaion omenaldi batean edo parte hartzeko, bere jaiotetxearen aurrean, eta bere familiako hainbat kide ezagutzeko aukera izan nuen. Beraz, kantu berezia da. Kantu berezia zan hasieratik niretzako, ze Lauaxeta kantu hau, hitz hauek idatzi ostean, Gernika bombardatu zutenean, eta ni Gernikarra naiz, handik egun batzutara geldituta zegoen Londreseko kazetari batekin, Gernikako muino batean, munduan egia zabaltzeko, zordura arte Madriletik eta esaten zebiltzan gorriek eman ziotela zu Gernikari, ezta? Beraz, geldituta zegoen, bera Euskal Gudarosteko komandantea zan, olerkaria izateaz gain, eta geldituta zegoen, bere zeregin artean hori izango zan, kazetari honekin, atxilotu zuten, eta handik 4-5 hilabetetara fusilatu zuten Gasteizen. Beraz, Lauaxetak badauka Gernikarekin, ere lotura hori, nire herriarekin, eta disko monografiko bat egin zan bere hitzekin eta irakurren nuenean, Antxon Balderdek dauka berzio bat, kantu honena, baina, beste berzio rockero bat egitea otu zitzaidan, eta etorri zan ilusio handiarekin egin. Eta gaur entzunen izan duguna estudioan, izan da itzela. Bai, niretzako gaurkoak, batetik, Fernando Helen moldaketekin, eramandu kantua espero ez nuen leku batera, bada kantu bat oso minimal, giro oso auskorrak bezala inkorporatu dituen bat pasartetan, eta aldi berean estribilloetan estanda egiten du, ezta? Eta uste dut, bestalde, Aiorarekin kantatzen etzako plazerre dutxa da, beri Euskal Herrian gehienetakoa ikutzen dauen ahotsa da, baduka bere ahotsean hor ikaragarrizko egi bat, egunkitzen dauena, eta berarekin batera kantu kantatzea ikaragarria izan da. Eta badago kantu horretan pasarte bat estribilloan biok gore egotzen garena. Impresionantea da, entzun beharrekoa. Entzun beharrekoa benetan. Bai, uste dut berzio horrek honegaiti bakarria merezi du. Ondo. Basiko garapur bat gaian sakontzen du baderitzozu, bai? Azken nahi dut aixian dino letrak, bai? Askatasunari idazten dio letra honek. Hartu dezagun baina askatasuna barneko borroka baten gizara, bai? Eroan dezagun beste leku batera. Zer da zuretzat Eñaut askatasuna sortzaile izatean? Iruditze zaite askatasuna badala, benetan ukitzen zaituzten eta inporta dizuten gauzei buruz hitz egitea, ez? Hori bada askatasuna egitea, zu nahi duzun moduan, zu nahi duzun instrumentazioarekin, zu nahi duzun tempoa
esan nahi dut, zenbat denbora hartuta, ez da, gauza horiek lantzeko eta zertzeko. Beraz, askatasuna bertigo handia ematen duen gauza bat ere bada, ze nahiz eta denok nahi dugun, aurrez aurre aukera daukagunean hartzeko batzuetan geuri ematen digu bertigoa, ezta? Ze azkenean gero aitzakia guztiak bukatzen dira, ezta? Eta iruditzen zait askea izateko ausartare izan behar dela. Eta askatasun totala ere nik ez dakit existitzen den edo zentzurik badaukan ere, esan nahi dut. Azkenean, gauza batzuetan mugatuta zaudenean edo muga batzu dauzkasunean, baita ere horrek laguntzen dio askotan sorkuntzari berari, ezta? Bai denbora aldetik edo tempo aldetik, struktura aldetik, muga batzu dauzkasunean hori bertsolariek askotan aipatzen dute, ezta? Beraiek oso struktura zehatzak eta mugatu dauzkate, eta horrek berak ere laguntzen dio batzuta sorkuntzari, ez helduleku finkoak eta zerak ematen dizkizulako. Beraz, nik uste hortan dagoela oreka hortan, ezta? Aske izaten asmatu behar da, ez? Benetan nahi duzun moduan esaten eta bar. Eta gero batzutan, ez, jokatu behar dira beste aldagai batzu behar bada, baina aske egiten ez zaituztenak, baina nik uste dut laguntzen dutenak sorkuntza on batea da. Eta zu profesionalki, Einaut, non izan dituzu askatasun hori nolabait mugatua zure sorkuntzan? Edo ez dio zulekurik ematen askatasunezari? Bai, batzutan iritsi zaizkigu, ezta, zenbait lekutatik eta bar, euskaraz kantatzeagatik, euskalduna izateagatik hainbat lekutatik, holako begirada mesfidatiak edo, ezta. Baina arriskutsuena horrek niri personalki ez dit asko eragin, ezta? Baina niretzako arriskutsuena autozensura da. Zuk ustez iruditzen bazaizu egiten duzun horrek, esaten duzun horrek sortu dezakela lako inkomodidade bat, eta isiltzen baldin baduzu bildur hortatik, esan nahi dut, ze batzutan oso prudente izatea, edo ez izatea hori ona izan daiteke, baina egiten baduzu nahi izango zenuke esan, baina ez duzu esaten, igual bildurragatik edo ezkeragatik, hor dago, nietzako arriskua, eta saiatzen nahi sortan ez oso zaila da, Ze batzutan konstientare bada, ze baduka zerikusia batzutan superbibentzia puntu batekin ez da momentuan, eta ez da erreza izaten, gero behar bada konturatzen zela. Horre irriste egin dut, ez da? Zaiatzen nahi atento goten horrekin. Ez da irriste egitea batzutan ere bizitzaren parte da. Dudari gabe irriste egin behar da ikasteko, eta hurrengoan behar bada ingo duzu berriz, baina igual diferente edo azkarro jaterako duzu hanka, edo dena. Holanda, bai. Musika beti izan duzu bidaide, baina fisika ikasi zenuela irakurri dut, Einaut. Zer kultzatu zintuen unibertsoaren portaerak aztertzetik, musika egiteko jauzia egitera? Fisika oso lotuta dago, uinak eta musikarekin bauka lotura bat. Baina, egia da, horre honintzen zalantzan, sukalde asko gustatzen zait. Eta ostalaritza egin edo fizikarekin, ez da, nire fizikari zer hori ez da bokazionala edo zain daigun, ez da. Hori aukeratu nuen eta egin nuen, bukatu nuen, baina ez da niri ikutzen nagoena bizitza hontan. Nire pasioa musika izan da beti, eta irakasle izan nintzen urte batzutan, baina momentu batean ausartu nintzenean, hortan ere, askatasunak horre abildegitik salto egite horrek eman zidan bertigoa handia, bizitza guztia ikasketetara bideratzen duzu energia pila bat, eta momentu batean jatezu, aparte usten dut, salto egiten dut, eta benetan nahi dudan hori egingo dut bizitza aldudan bitartean, eta nahi dudan bitartean. Kostazitzaidan, eta egin nuen salto. Eta ni naiz konsideratzen tipo ausart bat edo zera ez, eta hankara askotan sartu dut. Baina badira erabaki batzuk, arro sentirazten nautenak, eta hau horietako bat da. Esatean esan nuenean, hau da niri mugitzen nauena, hau da egin nahi dudana, eta hortarantz humoraiz. Eta gaur egun, nire denbora haundi bat eskaintzen diot, barrua sendatzen didan kantagintzari, sorkuntzari, beraz, zorioneko naiz. Zoriontzua ez? Eta zoriontzua egiten desun horrekan.
Bai, zoriontasunare beste gai iso bat izan daiteke. Hori horrengo elkarrizketa bat. Baina egia da, postasun handiak ematen dizidala egunero kantagintzak. Hauzo, no? Bueno, Kensazpieten zenutenetik, zure bakarkako lanetan ikusi ahal izan dugu, bai isilunek, bai hitzek pisu importantea dutela. Hots, esaten denak eta esaten ez denak garrantzi berdintsua daukala zuretzat. Zein isilune eta zein hitz aurkitu duzu Kensazpi izan zenaren ahots kolektibotik zure barneko ibilbidearen musikan? Ostras, aldera... Ez dakit zuzenean erantzungo dizudan edo, baina ezagun nuke lehen aipatu dugunen bidetik, Kensazpi usteak bertigo handia sortzen zidan, ezta? Sentitu nuen, esperimentatu nahi nituela, probatu nahi nituela beste bide batzuk, beste esperientzia batzuk. Baina, Kensazpirekin oihartzun handia lortu gendun, eta jende asko jarraitzen gintuen, eta orduan sentitu nuen orako bertigo handi bat. Eta hortan ere, iruditzen zait, pasan nintzela orako barnego eta barne prozesu sakon batetik. Ez bakarrik Kensazpi eta gero, baizik eta Kensazpien azkenengo garaian, ezta nik lotuta ikusten ditut, bukaerako garai hori eta bestearen hasiera. Eta hor azkenean elkarrizketa zintzo bat izan behar duzu zure buruarekin, eta momentu askotan ezen erreza izan, ze bitu. Nik gaur egun ikusten ditut oihartzun handia daukaten talde gazteak eta musikari talento handidunak eta zertzea ez. Ni urte batzu pasa ostera arte, enaiz konstientea izan, horrek pasadidan fakturarki. Bai, nik uste dut hor egoteak eta foko hoien pean egoteak bere faktura daukala, eta handia, eta momentuan ezaera konstiente. Behar ikusten dituzu batzuk, baina aldi berean ematen dizu begirada bat, zaintzen espaduzu, espiluak begirada hori bultatu dizazuke urte batzuk beranduago beste matiz batzuekin. Eta inevitablea dela iruditzen zait, Baina nik Kensazpi usterakoan hori horren usain pizkat ere maneukala iruditzen zait. Baina gerora etorri zait, orduan bizitako atentzio eta arreta guzti horren ondorioa. Eta iruditzen zait horrek norberaren izaera ere markatzen duela. Eta pizkat denborarekin banoala, neurria hartzen eta ez dakit gauzari bere maila ematen. Baina harrituta nago, nahi baduzu, azkenen urtetan harrituta, ze potentea izan zen bere garaian, eta enitzen hain konstiente izan. Eta uste nuen baietz, ni momentu esaten nuen ondo kudatu behar da, eta badaukat familia lagunak, hankak lurrean eukitzen laguntzen didatenak, eta nire nahi badazu diskurso hori zan, eta egiare bazen, ala zan. Baina ez zara konturatzen zesakon sartzen dan hori. Bai, ez da. Bai, eta azkenean... Zenan egiten duzu gero kentzeko, zateko urten behar dutematik? Ez dakit, nik uste dut bizitzak momentu batean jartzen dizkizula egoera batzuk, eta ez badituzu kentzen paparrean daskasun izar guztiak, zaela hortik ateratzen. Eta de hecho uste duzu zaela aterako. Eta orain, zelan sentitzen zara horrekin guztiarekin, gaur zaren Einautel Orrieta horrekin? Nik uste dute prozesu batzuk retirako direla, eta ni gauza batzukin oso atento beti egon barko naiz. Bai. Nik uste dute denborarekin nire burua hobeto ezagutzen noala, eta
eta asmatzen dudala lehenago reakzionatzen, eta gauzak eskapatzen zaizkidanean, ez usten urruti joaten, ez da. Eta modu berean ere buruarekin gogorri ez izaten, ze, haren izan dugun bezala askotan sartzen dugu hanka, eta askotan irriste egiten dugu, ez da. Eta hortik atera, eta alik eta ligeroen esaten, listo, ikusi, eta hortik ez da, berriro jongo naiz nire bidea, ez da. Oso ondo. 10 gazteren lerdena bizitza barik lurrean dio hitzak. Historia, mina eta oroitzapena zure kantetan sarri daude presente. Zer ardura sentitzen duzu Einautala bada, memoria kolektiboa musikan gordetzean? Nik uste dute ni sentitzen naiz euskal gintzaren, euskal kantagintzaren apasionatu bat, eta iruditzen zaite transmisioa gako bat dala, ezta? Gainera gaur egun kanpoko superproduzio guzti horiek eta gure hizkuntza, gure kultura hegemonikoak diren beste hainbat kultura eta hizkuntzaren inguratuta daude, ezta? Espainola, frantsesa eta beste hainbat ingelesa eta hortik etortzen zaizkigu produkzioak musikagintzan adibidez, beste arte esparruetan ere bai, ezta, klik batean. Claro, horiekin konpetitzea, batzutan gure tresnak eragin behar ditugu, ezta? Eta iruditzen zaite orduan, gaur egun, bertatik bertarako gertuko transmisioa dela gure baza importantena, ezta? Eta bai, ni adibidez, kontzertuak eta ematen ez nabilenean, badaukat proiektu bat eskolarik eskola ibiltzen naiz, euskal kantagintzaren transmisioa bultzatzen, eta 60. hamarkadatik gaur egunera arteko euskarazko talde, estilo eta hildo desberdinak eta ezagutarazten gaztei, ez? Gaur eguneko gazteek etxetik jatzotzen ez badute, edo eskolan ez bali badaukate musika irakasle oso kontzientziatu bat, gauza batzuk eskapatzen zaizkie. Bai. Eta sartzen zaizkie oso ondo kanpoko produkzioak, musika, futbola eta este indarra handi daukaten hoiek, beste eta gureak naizta bertan gertu izan, ez? Bere eguneroko historiaren parte izan, berai, ez dituz ezagutzen, ez ezki interesatzen, en fin, eusto torba daukagula, Autu bat da. Bai, autu bat da, eta egiteko bat nik gustora egiten dudana, nik uste dut importantea dela, nik uste dut alimentu asko ematen diegula, ezagutza asko ematen diegula. Berri. Bai. Eta bestalde, kantu honetara bueltatuta, lehen etorri zait ideia, baina baita ere Gernikako bonbardaketa eta gure herriaren historia kontatzeko ere balio du kontu honek, ezta? Ez dira inbeste urte pasa, ezta? Badago oraindik ura bizi izan zuenik, bizirik, ezta? Esan nahi dute, ez da horren beste urte pasa, ezta? Eta, etorkizunean ez errepikatzeko hainbat gauza, jakin egin behar dira, eta kantua tresna oso indartsua dela iruditzen zait, debateak eta horako gaiak eta gazteagoei, generazio berriei plazaratzeko, ezta. Eta gainera, niri baita ere, eta begira garaikirago batera etorrita, Gernikaz eta gerraz hitz egiten denean, Lauaxeta eta bizi izan zuten hortaz, ezta, era dramatikoan hil zuten poeta gure, poeta garrantzitsuenetako bat, ezta? Inevitable egiten zait gaur egun munduari begiratzea eta ez gogoratzea kantu honen bitartez, adibidez, Gazako jendearekin, ezta? Palestinako aferarekin, genozidioa bizi duen herriarekin, ezta? Eta guk badakigu zer den gu bonbardatzea eta orain ikusten ari garena, gertatzen ari dena, iruditzen zaite jasan ezina dela, eta musikak ere balio behar duela gaur egun gertatzen diren horiek gaiaren gainean jartzeko eta aldarrikapenak egiteko. Eta bosgarabelu baten moduan, ez duena bintzeko, ez? Musika. Iluntzeko bakian norbaitek tarrai kantari. Einaut, zuretzat, zer da kantaria izatea iluntasunaren baki horretan? Niri, evidentemente, kantatzen dudanean gustatzen zait jendeak entzutea.
ezta? Eta hor badago indar bat, ezta, ematen dizuna eszenariora igotzea, eta gauzak ondo egitea, eta hor badago indar bat, ezta? Baina nik kantatzen dudanean, ja, begirada intimoago batetik izan nahi dizut, nirizki barrua sendatzen zait. Nik kantuaren bitartez lortzen dut neure niarekin edo neure baitako horrekin pakeak egitea eta barruti sendatzea. Eta nik asko kantatzen dut etxean eta asko hone egiten dit. Zuk aldatzen duzun bitartean, edo ez? Baita ere, bueno, ez beti, baina bai, kantua oso presente dago nire bizitzan eta on egiten dit. Ni jo naiteke, inkluso kontzertu batera, edo zera batera jo naiteke kriston preokupazio batekin, edo ez arduratzen didan, edo keska handi batekin, kantatzen dut, eta eta joan egin dak. Bai, laguntzen dit kanalizatzen hor nire barruko gatazka, movida, ziurgabetasun, guztiek ikagarri. Niretzako, da... Terapeutikoa da musika. Guztiz. Eta Einautzuk, zer piztu nahi izan duzu entzulearengan kantatzen duzu noren? Nik musika entzuten dudanean, eta entzuten dudanean kantuak eta, inkluso, kuriosoa da, batzutan kantuetako letrek gauza bat esaten dute, baina badaukagu joera bat, nik uste dut, ni behintzat ala daukat, osea, kantu bakoitzean nik nire historian montatzeko, ezta? Eta kantu bakoitzari usten diot sartzen eta ikutzen nire barruko leku desberdinak, ezta? Eta musika entzuten dudanean, niretzako da, bidaia bat, ez? Nire baitara, eta kantatzeak sendatzen hauen bezala, musika entzuteak ere, beste maila batean, baina baita ere eramaten hau, ez? Hausnartera, edo sentitzera, edo emozionatzera, edo postasuna adieraztera, dantza egitera, edo, bueno, pizkat, nire baitan hor goxo gotera, eta nahiko nuke, neure kantuekin beste entzulei baita ere lagunduko bani momentu baten beraien bidaian soinu banda horrekin leku desberdinetara joaten, posarren. Oso. Sortzailea beti dago mugan, aipatu duzu gainera argiaren eta hitzararen artean, muga horretan. Zein une izan dira Einaut, zoriontsuenak zure sortze prozesuan, eta zeintzuk zailenak? Nik izango nuke sortze prozesuan, bapatean sortzen duzunean zeo zer momentuan konturatzen zarena, hau da. Hori momentua da maravilla. Argia, ez? Maravilla. Hor, lo kontua da, horrezin zara lagon denbora asko, ez da? Papur bat. Ez da gona ere, baina, nik permititzen dio, nire buruari, egoten rato bat. Bai, ez. Ez gozatzen ez da, entzuten dezu berriz, eta igual, matizatzen dezu pizkal, baina, gozatzen dezu, ez da, hemen, zer gertatu da, eta hau ona da. Hori nire ustez, oso momentu magikoa da. Eta, hori da politena. Eta sorkuntzan alde ilunena da, nik uste deno garela, ez da, ni bintzan nire buruarekin oso gorra izaten naiz batzutan, eta ezinean zabiltzanean kantu batekin zaizu ateratzen, ni oso dramatiko jartzen naiz, eta naiz kapaz izango kanturik egiteko, egin dudan guztia, ez du ezertarako balio, ez dakit, ikusten hor oso putzu ilun batera joate zaela. Eta horre ez da oso gona denbora luzean egotea. Zaiatzen ari natik ateratzea, baina batzutan
Gainera, kuriosoa da, sartzen zara zulo hortan, eta iruditzen zaizu lehengo aldiz sartzen zarela, eta eskerrak inguruak esaten dizute, bueno, beti... Eta logei egun hemen eguzara ere, Bueno, horretik jatzen dizu, eta... Bueno, hortik pasatzea ere, hortik bueltatzen zarenean baita ere, batean ez da zara baloratzen gauzak eta sartzea. Iruditzen zait, neurrian baldin bada ondo dagoela. Egia da esatzi egina dela, ez? Momentu dramatiko egia delako, gezurra ere badelako, baina, bueno, uste dute, ez dakit sortzali guztien kasuan den, baina bagara pixkat zalako olatua bezala, ez da gora eta bera, edo montaña rusa bezala, ez da. Eta bueno, bera negotea tokatzen zaizunean, bueno, edo egiten duzu kantu bat hortaz, hori egia da. Asko egiten dire, hemen nago, nire kakatan, eta mierda bada dena, eta hori, da egitezko kantu maravilloso bat. Bueno, bai. Edo irtetan zara, eta egiten duzu orientasun honetan, bengoa, beste lau. Hau ere banaiz, baina hau ere ez, hau bakarrik ez, eta, bueno, aurrera. Bueno, gaztedi horren didarra, bai dala didar solila, dino kantak. Gaurko gazteriari begira, zer uste duzu kantuek oraindik transmititu dezaketela? Eta nola aldatu da zuretzat, ale dela uste baduzu, kantatzearen beharra gaztentzako? Nik uste dut kantatzearen beharra oso sakonean daukagun, zer da, espezie esala, esagun nuke, ez da egote, gugan dagoena, beti danik, eta beti egongo dena. Hori desagertzaren mildurrik ez daukat. Aldatuko dira diskoak iztaki fizikoan izango diren, edo musika ez dakin nola konsumituko dugun, edo nola sortuko den, edo nola, ez? Baina egongo dala beti jendea kantatzeko prest, eta entzuteko prest, eta nik uste dut horrek artea orokorrean badala behar izan bat persona guztiona. Oso gure izatean dagoen zeo zer da, ez da? Ni pizkate, nahi baduzu, gai zehatzago batera joan da eta gazteriari begira eta bar, ni bai jarriko nuke balioan euskera hutsez kantatzen duten sortzaileak, jarriko nituzke balioan. Iruditzen zait, oso zilegi izan da eta oso respiragarria bakoitzaren aukerak, ez? Ni bai jarriko nuke balioan. Ze baragurea kultura eta hizkuntza gutxitu bat, baina aldi berean oso begirada aberatsa eskintzen dizuna, ezta? Ze txikitik txikiari gehiago erreparatzen diozu, eta hortik behintzat iruditzen zait leiho asko irekitzen direla, ezta? Baina ni behintzat sentitzen naiz, ez, kultura eta hizkuntza baten norabide batean bultzatzen bezala, ezta? Eta hartzen diot zentzua horri baita ere, ezta? Ema duzu, bada autu bat egiten dudana, ezta? Konstientea, oza, ni bultzatu nahi dut nire hizkuntza, bultzatu nahi dut nire kultura, ezta? Eta ikusten dut, nagoela hegemonikoak eta oso indartsuak diren, oso poderosoak diren, eta gainera gu irensten saiatzen diren kultura eta hizkuntza haundiz inguratuta gaude, ezta? Eta iruditzen zaite horregaitik balioan jarriko nukela, gaur egun euskera hutsean sortzen ari diren gazte belaunaldi berri horiek hiri posa handia ematen didate, ezta? Ze bada autu bat, behar bada, tendentziak gaur egun beste norabide batzutan dijoaz, baina iruditzen zait oso garrantzitsua dela eta posa handia baten dit horrek. Oso, no? Azkenik einaut, 10 gazte horien irudeiunetik eta askatasunaren sugar gorritik, zer utzi nahi izan duzu zure hotsaren bidez, etorkizuneko isiltasunetan? Ba, ez dakit, ikustu dut pertsona guztiok badukagula, ez dakit ze puntutara arte garen konstiente ez da, baina ez marka bat usteko nahi bat bezala, ez da, badakigu,
bizitza oso mugatua dela, eta beti pasatzen garela, eta bagoazela, eta orduan, badukagu, ez, gu juten garenean, ze geldituko da hemen, eta markaren bat izteko, ustot, gutxiago gehiago, bueno, hortze gure espeziaren baitako zer ere badela iruditzen zait. Eta ez daukala zentzu handirik ere ala iruditzen zait. Ez dakit etorkizunean ze utziko dudan, edo nik egiten dudanak eta nik kantatzen dudan momentuan daukala uste dut zentzua eta hortxe gertatzen dela, ezta? Ni adibidez asko kostatzen zait zuzenan kantatzen dagoenean eta jendea grabatzen dagoenean, ez egin hori mesedez. Eske hau orain gertatzen ari da, eta orain bakarri dauka zentzua, ez dauka gero. Diskoa grabatzerakoan sorkuntza prozesuaren parte bezala sentitzen dut dela, ezta? Beraz, zentzu bat hartu dizaioket, grabaketa prozesuari berari, ezta? Baina gero, kontzertu bat adibidez, grabatzen denean kamarekin, edo ez gero telebistak emateko, edo dena delakoa. Nik, eski pasatzen dut. Ze niretzako momentu hortan dauka zentzua, eta iruditzen zait gainera, esaten digutenean grabatu egingo dela, eta gero emango dela, denoi aldatzen zaigula barruan zeo zer. Eta posizionatzen hasten garela, gu ere, ez, geroan edo, ez dakit, zertan, baina... Klik bat egiten du. Bai, eta gehiago uste dut dala momentua, eta zuzenekoak eta artea, eta hola bizitza gustatzen zaitez. Momentuko gauza bada, orain ematen dizut, orain jasotzen duzu, orain dauka inpaktu, orain sortzen dizu zer. Ia da gero, horrek eman aldizu gero gogoeta bat, edo ez, kontzertu baten ostean gero, hori hor gelditzen da. Beraz, nik badukan nire egoa eta nire zera eta nire kantuak etorkizunaren entzungo balira, edo ez dakit zer, edo, ez dizut esaten, berdin zaidaniko, ezta? Beraz, ez dut uste zentzu gehiagi daukanik. Carpe diem, Mari, orduan eutxiko diogu. Dudaria, orain eta hemen. Amaiera atxo bat irakurriko dizut, eniot. Mendia isilik dago eta hala ere badu esatekoa, esan nahia. Musika isilik dagoenean ere badaki zer den zarata baino sakonagoa. Einauten ahotsa ez da oihu bat, ez da aldarri soil bat. Galdera baten forma hartu duen barneko sua baizik. Kantuetan jartzen dio izena, izan ezin denari, eta hitzen arteko zuloetan sentitu ezin denari. Dana emon behar jako maite dan askatasunari, baina zer da askatasun hori, eta zer da maitatzea kantuan bizia ematea espada. Kantuz bizi zaitezen opa dizugu, Einaut. Gu bitartean joango gara emozioi lekua egiten, udazkenak berriro gure holtzara ekartzen zaituen arte. Eskerrik asko tarte honagatik. Eskerrik asko zuri.